Kaixo egunon, bideo honetan zazpigarren funtzio familia aztertuko dugu. Izan ere, funtzio esponentzialak. Gogoratu denetara sortze familia izango ditugula, beraz, bideoen amaierara iristen ari gara. Guretzako funtzio esponentzialak, onelako itxura izango dute. Iberdin bi berrixa, Iberdin erena isa Iberdin biber isagi bat. Iberdin lau isaber bi, ja isa bi. Horrelako adirazpenak. Denak irudikatzeko ez dago erregela hola finkori guazen esatea, baina denetan prozedura berdin egin beharko genuke. E, bi adibide konkreto egingo ditu, gero adibide honen adirazpen txiki bat eman, eta gero geogebran berezitasun batzuk ikusiko ditu irudi mota hauek egiteko egin beharreko gauza bakarra balio taula bat egite izango litzateke. Balio taula egokia zen daiteke lau balio hartuta eta lau balio hoietako bi funtzio esponentzial guztietan errepikatuko ditugu. Zein dira horiek? 0a ta Zergatikan Zergatik bi balio hauek? 0 hartzen dugunean edo zein zenbaki ber 0, hau da bi ber 0, berzero, ber 0, lau berzero denetan bat lortuko genuke. Beraz badakigu, esponentziala daukaten itxura guzti horiek, 0 bat puntutik pasako dira. Bikasu beberezia dira, berretzaia pixkata delako eta gero ikusiko dugu zer gertatuko den horekin. Baina lehenengo netan, bi bat. Eta gero bata izango dugu eta bata ordezkatzen biber bat, edo erena bat, beti oinarrian dugun zenbakia lortuko genuke. Kaso honetan esan dugu bi berbat, bat, bi. Eta gero bi bali hoiek lortu ondoren pixkat zabalduko dugu grafikoa. Hau da, bi bali irudikatuko ditut, esan dugu 0 batetik pasako dela eta bestea bat bitik. Bi puntu horietatik handaukau, gutxora bera hola aziko da, esponentzialki hundituko dela esango dugu eta e, horretarako egingo dugun gauza bakarra ba adibidez x hartuko dugu minus bost, adibidez eta i orduan izango da bi ber minus bost, berretzaile negatiboa dunez hori horrela jartzen denuen bat zati bi ber bost, bi ber bost hogeita mabida, eta batzati hogei tamabi ia ia 0 dela esango genuke. Beraz, hemen 0 jarriko den, ez da ez izan 0, esakto, eta torriko nintzateke ona, bi, ir, lau, eta bost, eta hemen hor txe zeroaren inguruan edukeko benuke Beraz, ja ikusten dugun olako itxura egingo duen, eta orain baten eskuinetan dagoen beste puntu bat hartuko dugu. Adibidez kasunetan, iru hartuta bi berriru zortzi puntua izango dugu grafikora bueltatuz, hemen bi, hemen iru, lau bost, 6 sei, zaz, pizortzi, asko da, derrepenten, askuntza ondia jesango du. Beraz, bost, lau puntu horiek arte pixiatekin elkartuz, horrelako zerbait lortuko du. Gero jogebran irudi bera, adibide bera gingo dugu eta garbiago geldituko da. Eta beste alde, Orain besta dibiat ikusiko dugu, eta orain irudikatuko dugu biber minus Biber minus isa dauka, beraz beste modu batea idatzen dezakegu, eta hori onela izango litzatek. Barrukoari buelteman eta berretza zeinu aldatu. Hori lehen gortetik jakin beharrekoa da, beraz ez dugu asko sakonduko hortan, Beraz izan dezakegu, lehenengo adibide honen eta adibide honen artean ez dagola inungo ezberdintasun berezirik. Beraz egin beharreko gauza berdina da grafikoa egin alizateko. Balio tola txiki bat, x eta i eta leno esan dugun bezala. x beti 0 balio izango dugu balio tola horretan eta bata ere bai. Erdia berzero, 0 bat eta batarekin erdia ber bat erdia. Artuko ditugun beste bi balioak, honetan, minus bi hartuko dugu, eta baita irua ere. Minus bi hartu eta zegertatuko da. Minus bi hartza alema dugu, hemen berdin dit bat edo bestean jarri, baina kasu honetan lehenengoan jarri eta errexagoa da. Minus, minus bi, bi berbi geldituko litzateke, eta hori da. Eta irua hartza alema dugu, bi ber minus iru izango genuke, Hori batzati bi berriru da, bi berriru zortzi denez, batzati sortzi, 0,1 gaitaboz, iaia 0 dela zango benoen. Berriro grafikora itzulte balin bagara, grafiko hori egiteko, onakoa izango dugu. Esan dugu, minus 2 denean, lau balio duela. 0 denean, bat balioko du, bat denean erdia, eta iru denean 0,1 daugita Beraz ikusten dugun bezala, horrelako zerbait izango genuke, iberdin, biber minus isa funtzio. Ikuste bat ez dute, e, bi hauek, biber minus isa, edo esan dugun bezala, erdia berri isa, bi hauek, antzeko funtzioak dira, baina alderantzizkoa, ez? Bi eta hemen erdia. Eta alderantzizkoak izango ditugun funtzio guztiak simetrikoak izango dira i ardatzarekiko. Kasu hontan nahiko nabaria da, baina gero geogebrarekin beste proba bat ingo dugu eta ikusiko dugu bere ala betetzen dela hori. Beste alde, orintxe minutu batean, aipatu dugun beste adibidea ikusiko dugu, adibidez, edo hau egokiago. Zer gertatzen den esponentzialean geiketa bat balin badaukagun pantalla berri batean jarriko dugu. Eta hau egudukiko genuke. I berdin bi berrixa, gehi bat, gehi bat hori berretzaian. Eh? Da ondorioz hau esango dugu. Hau edukiko dugu. Bi berrixa beste modu bat eidatzita, bi berrixa gehi bat, edukiko genuke bi berrixa, bider bi izango litzatekeela izan ere badakigu berreketen propietatek esatugula berretzaia gehitu egingo genituzkela. Hemen badaukat, beraz, bat daukaz beraz x bat dena elkartuta hau lortuko nuke. Ondorioz, bi hori berretzailearen aurrean jarriko dut eta badakigu bi honek funtzio guzti hori egingo dion gauza bakarra bikoiztea dela. Hasieran geneukan funtzioa bikoiztu egingo da. Beraz, irudikatzeko egin beharreko gauza bakarra, balio taula bat. Balio taula hori egiteko erabiliko ditugun zenbakiak, leno aipaturiko biak eta beste bi izango dira. Leno esan dugun bezala 0 dukiko dugu alde batetik eta bata bi horiek beti jarriko ditu. Bi ber 0 bat, bi der bi, bi. Eta bat ber bi, bi, bi bi, lau eta adibidez minus iru erabildezakegu eta beste alderako bi, be, irua jarriko dugu. Minus iru ordezkatuz funtzio horretan, hau edukiko genuke, bi bider bi ber minus iru, bi bider bat zati bi ber iru, berretzaien negatiba obera jitxita, eta ondorioz bat zati bi ber bi laurdena geldituko da. Eta beste alde hiru ordezkatza delin badugu, bi biderbi berriru, bi berriru sortze, biderbi amasi. Beraz, grafiko batean ordezkatuz, edo irudikatuz, obekua dago esan da, hau lortuko genuke. Kolore aldatuko dut Esan dugu, minus iru denean, iaia, ia zero balioko koduela. Zero denean, bi balioko du, bat denean bikoitza, lau, eta iru denean amasei. Bosei, zazpi, zortzi, deatzi, amar, amaika, amabi, amairo, amalau, amabost, amasei. Hemen nun baita izango dugu txera bera, eta beraz puntu guztiak elkartuz, horrelako adar bat izango genuke. Adarra guetea zaipatu ez dugun gauza bat hau izango litzateke. Ikuste balin badugu, esponentzial guztiak beti positiboak dira inoiz ez dugu izango i hartatzaren azpitikan. Eta gero, hemen e, aurrekoan ikusi dugu adibide bat ezkerrera joaten zena, eta adibide bat eskubira joango dena joera hori zerora urbilduko dena. Zero edo, bueno, hemen aldaketa darma dukagu, baina joera hori. Nola jakingo dugu e, denboran aurrera goazenean goraka edo denbora aurrera dijoanean beraka dijoan? joan? Beste adibida jarriko da berriro. Hemen txin. Hemen ikusi dugu denbora aurrera kadi joanen x haunditzen denean funtzio haunditzen dela, eta hemen ikusten dugu denbora aurrera kadi funtzio hori zerora geisten dijoala. Ba oso rexa, bali daukagu funtzio esponentzial orokorra? Hau da, i berdin a ber modukoa, esango dugu a bat baino ondiago balin bada, gora korra izango dugula, eta a bat baino txikiagoa denean berakorra izango dugu. Gogoratuak beti positibo izan behar duela. Beraz, minutu batean geogebrara fatu balin bagara, ondokoa izango dugu lehen esan dugun bezala, guazen proba azkar Irudikatu dugu iberdin biberrixa. E, ez jarri deten, segundu bat. Bale, maiuskulak indaukadena, torratik jarri dugu eski Bale, hor daukagu biberrixa. Eta aldiz jartza dalin badugu, erdia. Berrixa, justo guztiz simetrikoa izango dugu, i hartatzarekiko. Ikusten dezuten bezala, balio guztiak positiboak izango benituzke, ez dago balio negatiborik, ez, e hartatzaren azpitik angeldituko denik, eta hemen bakarrikan isa agertzen diren funtzio guztiak bezala, 0 bat puntutik pasako dira. Lehenengo honetan, A, oinarria bat baino hondiagoa denez, gorakorra izango dugu, eta bigarrenean oinarria bat baino txikiagoa denez berakorra izango gero. Beste adibidea jarriko dugu horren antzekoa, i berdin isa barkatu, e, iru berrixa, eta bere kontrakoa izango litzatekena, batzatai, e, batzati iru barkatu, berri. Eta bi hauek ere ikusten dugu i ardatzarekiko simetrikoak direla eta leno ipatu ditugun propietate berdinak dozkatela. Amaitzeko ikusi dugun bezala, e, adibidean ikusi dugun bezala, imaginatu orain bi ber isagei bat irudikatu nahi dugula, eta hau konparatuko dugu bi berri isarekin. Ikuste balin badezute irudiak oso antzekoak dira, baina egin dugun goza bakarra da puntu guztiak bikoiztu egin ditugu. Hemen, zerok bat balio du, ba, bi honekin, leno ipatutako bi horrekin, bikoitza. Bat denean bi, ba, orain, lau. Bi denean lau balio zuela, orain, sortze. Ba, horrek, eh, gehi bat horrek, hori lortuko dugu. Adibidez, jartza dalin badugu. Bi, ber, isa gehi bi, leno inditeun kalkulok berriro ingo ditu segundu baten, Nahet, esango zen ona, Eta orain idatzi dugun hau da, esan dugu i berdin, bi berritxa, gehi bi. Ba, ber, hori e, banatza balen dugu, bi berritxa, bider, bi berbi izango genuke, eta hori lau, bider, bi berritxa da. Beraz, bi lauko iztu egingo dugu. Geogebrara bueltatza balen bagara, ikusiko dugu hori egia dela. Hemengo goiru diau, bi berritxa da, zero denean bat. Ba bere laukoitza lau, bidenean lau, bere laukoitza justo amasei. Ba honekin esponentzialen bideoa amaitutzat joko dugu. Urren arte!